komunikazioaren gizartean bizi gara eta horregatik hain zuzen sortu dugu gradu hau, ikasketa hauek, ikus-entzunezko komunikazioa. Gradua hiru ezaugarrik bereizten dute. Batetik multimedia komunikatzaileak ezten ditugula. Horrez gain, baita hurbiltasuna, bai ikaslearekin, bai lan munduarekin. Eta hirugarren kontu bat ere bai, eta hau da aurrera begirako gure erronka nagusia. Sormen gaitasuna eta ekintzailetasuna lantzen ditugu. Gradua oso praktikoa da, eta lantzen ditugun kontzeptu teorikoak, guk gero sortu egiten ditugu. Argazkigintzatik hasita, bideogintzara, grafismoa lantzen dugu, animazioa ere bai, soinua eta argiztaketaren teknika desberdinak. Osa, teorian azkenean ikasten dozu, baina gero teoria hori praktikara ez badozu eramaten, azkenean geratzen da dana liburu batian. Gidoiak idatzi ditugu, dokumentalak grabatu, irratiko magazinak prestatu. Komunikazioarekin zerikusia duten osagarri desberdinak ekartzen ditugu gure gradotara, hitzaldiak, jardunaldiak. Azpimagarria da komunikaldiak eta UE-zinema. UE-zineman gure lanak aurkezteko aukera daukagu eta komunikaldietan urte bakoitzean gai bat jorratzen da eta espezialistak etortzen dira gaiari buruz hitz egiteko, mahai inguruak antolatzen dira. Ekitaldiak oso lagungarriak dira guretzako. Beraien ikuspegi hori, ikuspegi profesional bat ematen digutelako eta guk hori beharrezkoa dugulako. Gure indargune argi bat da ikasle guztiei bermatu aldizkiegula praktikak enpresan. Eta gainera gaude gertu mundu horretatik, bai etengabe harremanetan gaudelako, bai EITB-rekin, bai ikusentzunezkoen klusterrarekin, bai Goienarekin. Eta gertu egoten jarraitu nahi dugulako goaz Goienarekin Aretxabaletara urtengo irailean kampus berri batera. Ez dago inguru honetan ikus-entzunezkoen lan esparrua eta unibertsitatea elkartuta garen leku bat, hau izango da nobedosua seguruenik, baina pentsatzen dut fruituak asko izango diala. Esaterako praktikak egiteko modua, ikasleen dako arrazoa izango da, eta guretzako arrazoa izango da hori eskaintzia, edo tutoretzak emotea, edo programa batzuk aurrera ateratzea. Komunikazioen esparru asko aldatu da. Eta adibidez, orain dela urte batzuk, albiste bat kubritzeko behar zenituen hiru lau pertsona, aurkezle bat, editore bat, ekoizle bat, kameralari bat, eta orain gaur da eguna lan guzti horiek bat egiten duena, ezta? Perfil hori bilatzen da. Multimedia komunikatzaileen perfila. Multimediatasun horrek emango za ikaslea ikuspuntu zabal bat edukitzekoa. Eta lan egiteko modu bat uzten duena etorkizuneko, eta gaurkotik gu hasita, baina etorkizuneko modua dela. Beste berrikuntza bat, ideien laborategia. Bertan uztartuko da proiektu berritzaileak, komunikazioa, ekintzailetasuna eta euskera. Azken finean, komunikazioaren mundua gustoko baldin baduzue, hemen esparru desberdinak lantzen dira, dokumentalgintza, zinema, kazetaritza, baita alderdi teknikoa ere. Eta hemen aukera paregabea duzue esparru horiek ondo lantzeko.